Kaixo kazetaguneko lagunak, lapurtutako mugikor bat berreskuratzea oso zaila da, baina jarraian ikusiko dugun aukera aktibaturik ez baduzu, ia ezinezkoa da. Mugikorrik gabe geratzea hazia handia da, lapur diezagukeen argazki eta datu pertsonalengatik, baina ez dago dena galduta. Gera zaitez, zure Android edo iPhone gailua itzalita egonda ere, nola topa dezakezun azalduko dizugu eta. Androiden kasuan, Play Protect da zure aliatu honena. Jende asko uste du soilik birusentzako balio duela, baina zure gailua topatzeko giltza da. Honek funtziona dezan, oinarrizko 3 gauzez ziurtatu zaitez. Googleko saioa exita izatea, ubikazioa pizturik eta garrantzitsuena, nire gailua topatu aukera aktibaturik izatea. Nola egiten da? Mugikorreko dokumentzetara joan, segurtasuna eta pribatutasunaren sartu. Kokatzailea, nire gailua aurkitu aktibatu gisa agertzen dela ziurtatu. Adi honekin, Googlek ubikazio berriena gorde deituriko funtzioa erantsi dio. Aktibatu, honek Googlek azkenekoz mugikorra non egon zen gogoratzea baimentzen du. Inguruko beste gailu batzuei esker topatzea baimentzen du, naiz eta zure gailua internetek izan. Apple gailua baduzu, sistema indartsu bera du. Nire iPhonea bilatu funtzioak telefono aurkitza baimentzen dizu. Mugikorra konexio gabe egonda, baita SIM txartela kendu badiote ere. Orain aktibatzeko pausoak hauek dira. Zure iPhoneko dokumentzetan sartu, zure profileko argazkia sakatu, bilatu aukeratu, eta hemen adi, aktibatu 3 aukerak. Nire iPhonea bilatu sarea eta azken kokapena bidali. Eta zergatik 3? Honek zure iPhoneak inguruko milioika Apple gailuetako sare erabiltza baimenduko diolako. Eta honela, itzalita edo bateria gabe geratzen ari bada ere, kokapena bidaliko du. Behin bilatu edo gailua topatu ondo konfiguratuta dagoelarik, beste gailu baten bidez, web bidez edo appa erabiliz, Google edo iCloudeko erabiltzaileekin sartu beharko zu. Bertatik, mugikorrak soinu bat emiti dezake. Aurkitu, blokeatu edo datuak ezabatu. Gainera, bateriaren maila, kobertura eta email zenbakia ikus daitezke. Beharrezko zerbait denuntzia jarri nahi badugu. Ez itxaron berandu izatera. Hartu minutu bat orain eta ziurtatu pizturik dituzura aukerak. Zure mugikorra berreskuratu edo betirako galtzaren alde izan daiteke. Bideoa gustatu bazaizu, emaiozu gustuko dut eta arpidetu zaitez gure kanalera tutorritza gehiagotarako. Hurrengora arte!